Umetan jolasean edo korrika ibiltzen zinen, gero jolas bakarrik ez, korrika egitearena zerbait serioa bilakatu zen zuretzat, eta ondoren pasa zinen bizikleta gainera. Amak esan omen zizun, erotuta zeundela, anaiak zer esaten zizun? Aiztak, bueno, nire amak 26 urterekin erabaki nuen, txirrindulari izan nahi nuela. Eta, bueno, momentu horretan magisteritza ikasten hasia nintzen, eta egia da lagundu ziala ze etxetik kanpo bizi nintzen, txean bizi zaman hitz, agian etxetik bidaliko zidaten. Baina, bueno, aita beti konplize izan dut historia honetan, zeren kirola asko maite izan du, eta egia da, amak beti esaten zuela zoratu zea. Baina, bueno, agian orain bizi izan dudan egoera ere, nire txirrindulari bizitzako astapenekin lotzen dute, zeren eta mundu guztiako sorpegi arraroarekin begiratzen zian. Nik horrela sentitu nuen, nire ametxengatik borroka egiteko erabaki hartu nuen, eta konturatu nintzen azan ez nuela jende ugari behar bultzatzen zidan, abaizik, eta batek edo bik ondoan aurrera esan zidaten, eta niretzatura nahikoa izan zen, egin beharreko borroka guztia egiteko. Nik Leire esan dizut anaia, eta zuk zuzendu dira zu, aizpa, bai, bueno, bai, anaiarena propio esan dizut. Bai. Ze hor, etxean badaukazu, bai, anai bat ere, ez da? Bai, bai. Ark ere pentsatzen dut zure ibilbide honetan lagunduko zizula, eta gaur ere uste dut badaukala zerbait zuri esateko, Leire. Kaixo, Leire, hemen geha, bideotxo grabatzen batzu agurtzeko. Javi, pixka dengainatu dugu, eta, bueno, kasoiteko, hiru, ikustezu. Txikito hau badai joboraka, eta geldiote askotzaio guztatzen dut. Zuen buru neukita segitun dauk, hau pedalai ematen eta pixkatako ere utziko izago, ezta? Bai. Hori, bueno, ba, haber segitun gauden, eh? Eta elkartzen gian. Muxu potolo potolo bat eta besarka gondi bat. Gaur! Naiz etorri negar egiteko asmoki. Ja, baina, eta askotan ez nahita, baina bai, sofa hortan nik ez dakit ze botatzen zer dago, baina askotan gertatzen da. Bai, bueno, ez ez esan dutan nahia denik, zeren paperez ba, lengusua gara, izeba galdu nuen, 16 urten ezkanean, eta, bueno, ba, Ibon lengusua zen, eta gurekin bizitzera etorri zen, eta, bueno, ba, niretzat anai txikia izan da, izugarri maite dut eta maite ditugu baizea eta bera eta bueno, Paul txikia ere orain. Gehiago da, jendeak uste izan du anai arreba zinetela benetan, ez da? Bai, eta bueno, anekdotan baduan kontatu dezaket bera txikia zenean eskolan marrazten zuen familia eta marrazten zituen bere aita, bera, eta gure familia zeren gurekin bizi ziren. Ba. Eta berak esaten zuen bere arreba ginala. Eta andereinua beti zizentzen zion, ez, lengusua ginala. Orduan, ba, bueno, ba nahia da eta nahi bat bezala xe. Zertako zuzendu hori, ez da? Leire, esan duzuzuk erretiroa ja hartu zenuela. Bai. Erretiroa hartzea erabaki egin zenuen, libreki edo erabaki arazi egin zizuten. Bueno, danetik pixka bat, ez? Bizitzen ari nintzen egoera bizituta, garbi eukin nuen, ama izan da gero bueltatzen bat nintzen, nire mailarik onena bueltatzea zela eta txapelketa handietan egoteko helburuarekin zela. Behin ikusi nuenean bide hori itxi zela, ba, 6 egunetako zirkuitoan jarraitu nuen lehiatzen, non aukera neukan munduko honenekin lehiatzen jarraitzeko. Lehendabiziko aldiz txirrindularitzaren historioan, zeren eta 6 egunetako zirkuitoa gizorrentzat bakarrik izan da urte askotan zehar. Eta, bueno, 2013an emakumei irekitzen hasten da, eta, bueno, ba, lehendabiziko aldiz emakumeak lehiatzera joan gara kontratuekin, fijoekin, ba, inoiz bizitu ez dugun egoera berri bat. Eta, bueno, ba, zirkuitu horretan oso ondo aurkitu nuen nire burua, eta nire burua ondo aurkituz, esan nuen, bueno, ez dauka zentzurik borrukan jarraitzea. Goi mailan egon naiz urte asko, familiak, bikoteak, lagunak, danak babestu naute. Beraientzat egun garrantzitsu askotan ez naiz egon hor. Orduan, momentu bat iristen da ere konturatzen zarela inguruneari bueltatu nahi diozula, denbora honetan izan du duzun babesa. Eta batez ere aur txikia, zeren eta bere lehendabiziko urtea izan zen, jaio eta bidaiatzen hasi ginen eta hori etzen gelditzen. Denbora guztiak neurtuak neuzkan, bai, parkera joaten ginen denbora eta dana eta esan nuen, bueno, ezin balin badago imaila, goazen bizitzera, merezi du, berarekin denbora pasatzea eta ja da ez dut nahi gehiago neurtu gauzak eta bueno, aurrera. Zinkatu zenuen orduan, azken lasterketa horretarako eguna, eta lekua? Ala tokatu zen, zeren eta 6 egunetako zirkuitua leku desberdinetan izan zen, gu Berlinen aritu ginen, eukene larrarte bikotea eta biok,
han egindako lanari esker finalerako sailkatu ginen. Mallorcara, ez da? Mallorcara. Eta niretzat Mallorca etxea bezala da, zeren eta nire kirol bizitza Mallorcako belodromoan ordu pilo egin ditut. Asko maite dudan leku bada. Eta, bueno, ba, polita iruditu zitzaidan, lagunen artean, betiko lekuan, hainbeste sufritu dudan pista horretan, ba, agur esatea, eta bueno, ba, gogorra zen niretzat, inori esatea bani joala, gertukoenei bakarri kontatu nien, eta laguna handia dudan Kristen Bildi esan nion karrera hasi baino ordu erditxu balenago, bueno, nire azken karrera da, eta... Orduan esan zenian? Bai, ez nuen nahi agurrik, zaizkit agurra gustatzen. Zeren eta, bueno, ba, txirrindularitzan egon naiz, baina ni banoa eta pena merezi duen jendean ere bizitzan dago. Orduan, ba, bueno, ez nuen nahi jende aurrean negar egin. Gaur egiten ari naiz ordungo negar guztiak. Eta, bueno, beraiek egin zuten zerbait izan zen, eta nola ez, ba, ezin nuen gaizki hartu, eta, bueno, lagunen agur bat hartu nuen, eta, bueno, ba, hori nahi nuen, ez? Dana eman nuen, eta lagun artean agur esan nien. Osona. Aipatu duzu Kristen Bildi, bera da oso krespali manaiz behintzat ez da hori iruditan zurekin batera ikusi duguna. Bai. Hau ere izango da, pistan aurkari, bai. Baina pistatik kanpora edo behin jala azterketa bukautako entzat adiskide edo. Bueno, oso historia politia daukau elkarrekin. Zeren eta, bueno, ba, ni pistan demora asko neraman, bera errepidean oso nahi izan da, eta bueno, ba, momentu bat iritsi zen pistara etorri zela. Lehendabiziko lehiaketetan, bueno, leku berdinean askotan aurkitzen ginen, eta beraz sekulako emakumea da, indartsua, eta bueno, ba, pistan beti peraltean gaude, eta goran dagoenak beti, ba, bentaja izaten du. Bera, jetxetan, abia durarteko, eta, bai, eta beti jasotzea tokatzen zitzaidan, bai, zeren habilidadea handia zeukan, besoak, hankak, belaunak, danak soldatzeko. Eta nik habilidadea handia daukat, eta askotan pazientzi gehiagi daukat, gauza asko jasaten ditu alako. Eta behin uste du Txinan izan zela, esan nuen, basta, gaur azkeneko eguna, horrelako gauzak egiten dizkiala, eta bueno, bakarrera baten barruan, ba, itxusikeri bat egin zian, da bueltatu egin nion. Ba. Nik lurrean amaitu nun, berak uste dut bere, baiet. Eta karrera hura bukatu ostean, bera etorri zitzaidan, da esan zian, fair play. Bai? Hori esan dikarra, bai. Fair play. Joko garria. Eta hor bukatu zen, ez da? Eta han bukatu zen gure historia, eta ordu arte genuzkan ikamika guztiak erean amaitu ziren. Egia da berak sekulako talentua zeukan, eta askotan pistan ez jakintasunez, ba, gauza asko ez zituen ondo egiten, eta bueno, aurkaria ginen, baina pistatik kanpo izugarri ondo pasatzen genuen elkarrekin. Eta bueno, ba, pistak eman didan lagun on bada, eta bueno, ba, herrialde desberdinak bakoitzak gure interesak batzutan elkartalka egiten zuten, baina jakin izan dugu kirolari bezala eta pertsona bezala egoera horiek ulertzen. Gure gomiratuen lagunak, gure lagunak ere badira. Hortxe, Kristen. Buenos días, Lara. Hereby a message from your Dutch friend, currently in Spain for a holiday. well, what can I say to one of my best friends, but also my biggest rivals for the last years? It's been an honor to race with you, and you learned me so much. You kept me calm in stressful situations and give me advice about the gears, etc., etc. Yeah, we will meet somewhere, and good luck and enjoy. Fair play. Bai, goi maila horrela da, 35-36 urte dauzka, bere bizitzako emaitzarik onena lortzen ari da, munduko tituluak irabazi ditu errez aurten txirrindulari gazteoen aurka, eta horrelako txirrindulari batek horrelako hitzak esatea, ba, askotan domina asko baino gehiago balio du niretzat. Ba, Tori, orduan, beste domina bat gaur gauean zuretzako. Mm.